bekan prozesua izen zan, ez? Pasan irailean edo ekainean, ez da ino izen zan, ez? Proiektua aurkeztu eta nire uste guztien kontra, edo ez naben espero, ez? Emon inzostien beka. Eta gero azken baten izten da pixkat hori lantzi, ez? Margogintza landu dut nik. Eta margogintzan bidez pixkat euskera jentearen gaia ekarri gure izen dute ona. Euskera jentea zer dan, ez da galdera erreza, ez? Nik uste dut euskera jentea badala olako kontzeptu haundi bat, edo abstraktu bat, baina batez ere nahi naben hausnartu euskararen egoerari buruz, euskararen zapalkuntza egoerari buruz, ez? Ia kontziente garen horretaz, larrialdi linguistikoaz, soldarraldiaz pixkat, baina aldi berean zein erantzun kolektibo emongo dutzegun horri be bai, ez? Zer egingo dugu kolektiboki euskararen alde, pixkat galdera hori be badau erakusketa honetan esplizituki. Euskara jendea gaia berez bekako gaia zan eta gero nik indotena pixkat ekarri apur bat euskararen egoeraren testu ingurura, ez? Egia da gaia, bastala nahiko konkretua, baina aldi berean zabala, nik pixkat hortik gure naben jo, ez? Ez da gitarnazgunen galera, ze egoera dekogun momentu honetan, ze estrategia garatu aldo guzen horren aurrean. Apur bat hori zaiatu naz, margogintzan bidez dekarten, ez da erreza, baina lortzen dugun. Batzutan gertatu jatez, lan batekin ataskau, eta esan, urrengora, eta igual urrengo aiten den bilen bitartien, etorri ideia besterako. Eta, igual margotzen daben bitartien bebai entzun egiten daben asko, igual fondoan jarri, ez dakit, mai inguru bat euskarari buruz, edo pixkat, hor inspirazio iturri behi zen da, irakurtzea, entzutea, galderak presente dauze erakusketan bebai. Ikusti aldi ez, hitzak oso presente dauz erakusketan esango neuke, eta galderak bebai ispiluen bidez ekarri doaz erakusketara pixkat ikuslea ispiluetan parez pare ispiluan aurrean jarri ez, eta galdera horrek erantzuteko. Margo lanei dagoki izenez, niretzako egia da lehen etzi dutela ideia, estetika edo igual, ez dut aukeratu estetika konkretu bat edo ez, nahi naben ideia baterako irudi bat, pixkat holan juna sortzen erakusketa. Orduan, badauz igual lan abstraktuagoak eta badauz lan, figura bat ikusten dana, aurpegi bat edo dana dalakoa. Kolore nahiko biziak dauz, uste dut bizitasun horrek be emoten dauela, ez? Azken baten pastel kolore batek igual irutikatu aldaulako neutraltasun moduko bat, eta nik ez naben gure hori, ez? Gure naben bizitasuna ekarri eta benetan transmititzi gure naben hori. Uste dute kolorek badekiela batzutan esan nahi bat, ez? Adibidez urrea erabiliot boterea irudikatzeko, edo ez da ditolako gorri ilun bat gordintasun hori ekarteko, edo urdin ilun bat sakontasun bat emoteko lanari. Bai, kolorek badekia esan nahi bat hemen. Gehien akrilikoa erabili dut, teknika azkar badalako, badauz pare bat olio, eta gero badau nahaztuta kolaxa, ariak be badauz oso presente, batzutan literalki, bestatzutan margotu indoaz, sareak, ez dakit, alambrea, kolaxa, apur bat danetik. Batez be akrilikoa da protagonista, baina egia esan esperimentatzeko be aprobetxau dut. Durangoko azoka moduko plaza baten oso potentia da zure lana erakutzi alizeti. Eta gainera lehenengo lana, artista berriak laguntzeko beka bada, orduan ni oso eskertuta nau bai.